Programaren bukaeran beti izaten dugu kritikari edo kazetariren bat zinemaldiaz hitz egiteko, eta gaurkoan Arkaitz Basterra Euskadi Irratiko kritikaria etorri da. Zine kritikaria. Bai, ongi etorri. Eskerrik asko. Bueno, ze moduz dara, zuk sail ofiziala aztertzen duzu, ez? Bai, nik sail ofiziala bakarrik jarraitzen dut, bai. Eta aurtengoa? Bueno, aurtengoa, nik egia esan esperantza haundia neukan aurten sail ofizialaren maila azken urteko altuena izango zela. Ze, bueno, beste A kategoriako jaialdi batzuk ez dira gertatu, Locarno edo Karlo Ibari bezalakoak. Edo Cannes. Edo Cannes, bueno, Cannesek hala eta guztiz bez selekzio bat egin du, naiz eta festivala gertatu ez den. Eta nik uste nuen, izan dituzte urteko pelikula guztiak non aukeratu. Baina, bueno, emaitza ez da horren ona izaten ari, eta, bueno, aldugunarekin, hor gozatzen, aldugunarekin, eta besteak sufritzen, ez? Eta zerrat pentsatzen duzu dela aukerak eta txar hori? Irizpide kontu bat, gustoa, zer? Zaila da jakitea eta beraien buruan jartzea. Aurten 13 pelikula bakarri daude lehiaketan, bueno, esan dutenaren arabera, film gutxiago egon zitezkeen, azkenean COVID-aren asuntuagatik pase gutxiago daitezkelako eta horrela. Baina horietatik 5 Canneseko selekziotik hartu dituzte, orduan... Hainbeste aipatzen den Canneseko zigilua, ez da? Canneseko zigilua, eta Canneseko zigilutik etorri direnape, pare bat kenduta besteak nahiko eskasak. Bueno, venga, esan dana. Baina, bueno, nik uste dut, hala eta guztiz badago gauza bat, adibidez, ikusi genduen pelikula georgiar bat, Canneseko zigilua zeukana. Oso kontroversala izan da, kontroversio handia sortu du, ez? Bai, moduengatik, eta gero, nik uste dutena adibidez pelikula hori, jente gazen eta zergatik Cannesek hartu du pelikula. Bueno, badaude arrazoiak beti zergatik pelikula daude leku batzutan, eta beste batzutan ez. Adibidez, pelikula georgiarra da, baina produkzio nagusia frantziarra da. Eta orduan, gobernu frantzezak dirua eman du hor, eta gero badaude arrazoi politikoak baita, ez? Azken finean, Georgia eta Errusiaren artean gatazka dago beti, eta Cannesi gustatzen zaio Errusiaren aurka doazen pelikulak hartzea, adibidez. Bueno, dana da politika hori argi dago, zinean ere. Ez dana, baina politika, dirua, baita be adibidez, badaude banatzaile batzuk, edo telebistatxu dirua jartzen dutenak eta orduan beraien pelikula hor nahi dute. Sail ofizialak jaialdi guztietan ez dira beti hautaketa taldeak nahi lituzken pelikulak, ez dira denak beraien nahiko lituzketenak. Eta hori gertatzen da leku guztietan, Berlinen, Cannesen, Venezian... Badago merkatu bat, eta merkatu horren arabera hartzen dira edo ez dira hartzen zenbait pelikula. Eta horregatik baita ere adibidez, Donostiako zuzendari berrien sailak dauka horren fama ona. Eta askotan Europako, gure industria barruan izinegia berenaz eta industrian hor nago, ez? Eta entzuten da, jendeak nola komentatzen duen, Donostiako zuzendari berrien saila badala lehiaketarik onenetarikoa Europan. Igual, aske dagoelako merkatu horretatik. Claro, eta hautaketa taldeak hautatu dezake nahi duena. Eta horregatik horri begira ere egoten gara, beti nik zinemailean ezin ditut pelikula horiek ikusi, baina gero zerrenda hartzen dut eta saiatzen naiz zinemailia bukatu ondoren ahal dudanean pelikula horiek ikusten. Asko gertatzen da, ez? Zinemaldian ikusi aldiren pelikula asko, gero ez dago modurik zinema aretoetan ikusteko eta etxean ere, igual gaur egun etxean errazago. Etxean errazago, baina hala eta guztiz nik horregatik uste dut zine jaialdien garrantzia hortan dagoela. Azkenean ikusi ditzakegula pelikulak bestela inoiz ez genituzkenak ikusiko, eta nik uste dute horregatik importanta diela zine jaialdiak. Bai, iazkoarekin konparatuta sail ofiziala zer? Basuagoa. Baina basuagoa. Iazkoa eta guztiz izan zen azken urtetako onenetarikoa. Baina iazkoarekin konparatuta basuagoa, baina jaurrekoekin konparatuta oso ziur ez dakit. Baina, 3-4 pelikula egon dira ondo baino hobeto, baina besteak pixka bat erdibidean edo. Nik pena handia eduki dut, El Gran Feiobe adibidez, Matt Dilonek zuzendu duen pelikula, lehiaketan ez egotea. Estreno mundiala izan du hemen, lehiaketatik kanpo jarri dute, zergatia beraiek jakingo dute, baina pena bat, ze benetan pelikula zoragarria da,
Eta nik gainera sarien zerrenan jarriko nuke lehiaketan egon balitz. Palmares da hitza. Palmaresean. Ez da izan zuzentzen, baina bada, egia da, palmaresa esaten da. Horteko palmaresa, bukaera ere izten ari garela kasi, zein gorekatuko zenuke. Niri gustatu zaidan pelikula, edo osoena iruditu zaidana, Druk izan da, Winterbergen pelikula. Niretzako pelikula honek, ez nintzateke harrituta geratuko irabaziko balu. Pelikula edo zuzendari edo gidoi edo aktore honenaren sariak, adibidez. Edo zer irabazi dezake. Haien ezer ez du eramango, baina edo zer irabazi dezake. Gero, Pasio Simplea ere izan genuen, pelikula Frantzia eta Belgiarra, eta horrek niretzako adibidez emakumezko aktore honenari saria eraman dezake argi. Bueno, argi, nire iritzi. Kontua da, zu kritikaria zarela, baina kritikari batek nola egiten du. Nolako lana, zenik pentsatu dezaket edo, erabaki dezat zer dudan gustoko eta zer ez. Baina, zuen kasuan... Bueno, guztiatu behar gara gustoko duguna alde batera uzten. Ezaten dugunean, adibidez, badago pelikula mota bat, adibidez, nire zaidana gustatzen, baina jakin behar dut ikusten pelikula ona den, ala ez den. Eta nire gustu pertsonalak alde batera uzten. Baina hori oso subjetiboa da. Ona ere zer da ona? Bueno, ona, azkenean pelikula batek maila ezberdinak ditu. Maila ezberdinak esan nahi dudana da pelikularen barruan. Badago pelikularen alde intelektuala, gidoia eta ikusten duzuna. Gero alde formala, estetika eta guzti hori, eta gero alde emozionala bai ere dituen. Azkenean elementu batzuk pelikulak ditu, ala ez ditu. Edo gaizki eginak ditu, era batean ez. Orduan, azkenean, pelikula perfektu bat ez da existitzen. Hori argi dago. Eta existituko balitz, seguru nik aspergarria izango litzateke. Perfekzioa berez, konzeptu bezala ez da existitzen, beraz, zinean ere ez. Eta gauza itxusia da gainera, perfekzioa. Home, gure imperfekzioan jarraitzen badago. Bai, baina, badakigu ikusten pelikula batek, elementu guzti horiek badituen, eta batzutan ez da beharrezko elementu guztiak eukitzea, pelikula hon bat izateko, baina denak badituen bazkenean. Batez be alde emozionala badaukazun, azkenean publikoa irabaziko duzu. Jakina. Azkenean hori da, ez? Hori da. Sentipen kontu bat, ez? Badaude pelikula asko, oso intelektuala direna, baina oso hotzak. Eta, interesgarrek izan daitezke kontenido aldetik, baina ez dizutenak barruan ezer eragiten, ez dinak iristen, ez, era batean. Eta, agian beste pelikula bat, gidoia flojotxoa edo, baina antzeslanak ederra direlako, eta honestoak direlako. Azkenean, ni pertsonalki pelikula bat eskatzen diodana da honestoa izatea. Zintzotasuna. Niretzako hori da lehen gauza. Bai, apaltasunetik egindako lan xume, naiz eta xumea edo superprodukzio bat izan, baina bai, zintzoa izatea. Hori da. Bai, ez saldu nahi izatea pose bat edo, ez? Bai, edo pretentzioz beterikoa, eta nik gustatu hori dela pelikula georgiarra bezala. Gustatu, orduan zuri ez zaizu batera gustatu? Niri papez, niri pelikula hori ez zaite... Txaloak jaso zituen, eta... Jasoko zituen, baina niri ez itzadan bape gustatu. Uste dut, ona eukizuena izan zala, adibidez, pelikula horrek eukizuena da, zuzendari bat daukala. Ni gustatzen zait pelikuletan zuzendari bat dagoela ikustea. Zegero eukidugu adibidez Courtroom 3H pelikula, nik ez dakit hor zuzendariak kafea hartzera juntzen zuzentza tokatzen zitzaionean. Hartu diozu improvisazio puntua. Desagertuta. Ez dugula zuzendariaren ikuspuntua irizpidea ez da aurkitzen. Eta, adibidez, justu pelikula hori dokumental bat da. Baina, niretzako dokumentala eta kazetaritzaren artean ezberdintasun, pelikula eta kazetaritzaren artean ezberdintasun handi bat dago, eta hori da zuzendariaren ikuspuntua. Jakina. Eta hemen, ez daukagu, ez da. Eta georgiarrak badauka. Agian gehiekizkoa, baina... presentzia gehiek... Baina ondo, berak hartu ditu erabaki batzuk, erabaki oso arriskutsuak. Eta nire ustez ez zaizkio oso ondo atera. Baina, hobe hori desagertuta gotea baino. Woody Allenena? Woody Allenena, nik espero nuena. Pelikula flojotxoa, baina Woody Allenen azken 10 urteak bezala. Kontua da, 82 urte azkala. 87 edo ditu. Hori asko da. Asko, baina Manuel de Oliveira 103 urtera arte egon zen pelikulak egiten, eta pelikula honak ziren, naiz eta pelikula sumeak izan azkenak. Baina, niri berdin zait,
nik uste dut Woody Allenek egiten duela nahi duena. Eta ni hori gustatzen zait pila bat. Nik uste dut hori oso argi dagoela. Eta ni gustatzen zait hori pila bat, berak egiten du nahi duena, eta berdin zaio. Kredituetatik hasita, ez dio parafernal. Aktoreak ere orden alfabetikoan agertzen dira. Bai. Ez dio, komertzialtasunari ere ez dio men egiten edo, ez? Bai, bueno, Oskarren galara inoiz ez da jun. Adibidez, irabazi zuenan ez da, orduan, nik uste dut, nik errespetua diot, zuzendari bezala, bere antxinako pelikulak asko gustatzen zaizkit, baina azkenak, ez. Hala eta guztiz ere, beti dauka zerbait, hor, badago dizdira bat edo noiz behinka pelikularen barruan, hor dagoen ez da. Baina, pelikula hau, hala eta guztiz be, esaten zarez, Europan egin dituen beste pelikulekin konparatuta. Niri, Biki Cristina Barcelona eta Roma Mon Amour baino gehiago gustatu zaita. Niretzako beste bi horiek oso txarrak dira bere karreran. Naiz eta Biki Cristina Barcelonarekin hor Penelopek Oskarra eraman zuen eta guzti hori. Parisen kokatu zuen Everybody Says I Love You? Bueno, Midnight in Paris begon zan, baina hori da, nire ustez Europan egin duen honena. Ingalaterrakoak kenduta, Match Point, adibidez bere pelikula hona da. Baina bestela Europa kontinentalean esan dezakegu Midnight in Paris beste maila batean dago. Baina berak Paris oso ondo ezagutzen du. Hori da gertatzen zaiona. Woody Allenen pelikula honenak etorri dira, berak ezagutzen duen mundua eragutzen duenean. New York, Manhattan, konkretuki. Eta Upper East Side hori. Hori da gure Woody Allen hori da. Europan ibili denean, ibilia turista bat bezala. Eta hori da eragutzen dena pelikula, gainezka ez du izkutatzen. Hor ere, aitortu behar zaio zintzotasun handia daukela. Bai. Ez du hartzen protagonista nagusi bezala Donostiako pertsona bat. Hartzen du, New Yorkeko bat, inoiz ez dena Donostian egon. Eta turista bidea egiten du, eta horrela erakusten du. Orduan, zentzu horretan, oso azkarra da. Naiz eta 87 urte izan, azkarra izaten jarraitzen du. Eta nik uste dut, nik uste dut, jendeak zineman erlajatuta badoan, pelikula disfrutatu dezakela. Baina askorik eskatu gabe, pelikulari. Ez dizu bizitza aldatuko. Ez, niri behintzat ez. Eta azken, pelikula gutxi daude bizitza aldatzen dituzutenak, ez? Bueno, nik ez dit eskatzen pelikula askori horren beste, baina badaude pelikulak nahiz eta agian aldatu ez, baina bizitza politagoa, zerbait politagoa egiten didatenak. Nora, esate baterako? Bueno, ez duzu ikusi, klaro, ofizialen ez dago. Ez dut ikusi. Ikusi behar duzu. Bai. Eta bukatzeko akelarre bai, sail ofizialeko? Bai, nire akelarre zait bapere gustatu. Baina bapez. Ezke, nire ustez bere oinarritik ja faiatzen du eta hori gidoia da. Nire ustez gidoiak ez du funtzionatzen. Edo bintzat guk horrela zelan ikusi dugun ez du funtzionatzen hasieratik bukaerara. Eta orduan, hortik hasita dena da zaila. Zuzendaritza zaila da, aktore lana zaila da, nire ustez, galtzen ziren aktore lanagatik, ezken niretzako zaila da jakitea ze uste dut aktorek ez dute askorik izan zerekin lan egin. Eta horrela oso zaila da, Bueno, azteko bitxia da zuzendariak gizon bat izatea, ez emakumeen historia bat kontatzen. Bueno, nik uste dut, bitxia... Esan nahi, pertsonaen arabera, depende nolako gizona den, baina nik uste dut hori ez dela pelikula honen arazoa. Nik uste dut pelikula honen arazoa datorrela gidoi batetik, funtzionatzen ez duen gidoi batetatik. Eta gero ja, agian beste 1000 arazo egon daitezke hortik hasita, baina gidoi txar batekin zaila da pelikula hon bat egitea. Eta personaiak nola dauden irudikatuta? Pertsonaiak ez ditugu ezagutzen. Pelikula bukatzen da eta oraindik ez dakigun hor izan dena hor. Eta orduan, pena bat. Eta bisualki ez da. Nik gertatu zitzaidana da, ez zaidana gustatzen pelikulekin. Historiak ez duenan funtzionatzen ez denaz fijatzen beste gauza guztietan. Eta orduan, hazen zai ikusten beste gauza horiek ere funtzionatzen ez dutela, eta orduan esan duzu, mesedez bukatu da dira pelikula. Pizkat hori gertatu zait pelikula horrekin, baina bueno. Bueno, Amaia Aberasturen interpretazioan nik igual gori patuko nuke. Bai, ondo, baina zelan pertsonaiak ez daudenain garatuak eta horrela zaila da benetan antzezpen kristona ematea. Oso zaila da. Oso zaila da. Jendeak ezaki, baina aktoreok gaude zuzendariaren esanetara, eta menpe. Eta kontaketaren menpe, eta... A ber, ni hori zine eskolan esan ziguten lehen egunean.
onerako edo txarrerako dena da zuzendariaren kulpa. Horrela da. Ondo dagonean, zuzendaria, hau da, geniala. Baina txarto dagoenean, egia da, zuzendariaren errua da baita. Azkenean, dena dator horren lepoaren gainean. Eta bueno, kasu honetan, aktoreak ondo edo txarto baduden be, zuzendariaren lana da, beraik zuzentzea. Ados nago erabat. Bai. Eskerrik asko Arkaitz etortzea. Bai, zeu eri, gobidatzearren. Datorren urtera arte, edo? Bai, espero dezagun. Datorren urtean behukiko dugula, zinemaldia. Eskerrik asko. Bai, zeu eri.